Birigarrua zuaitzian da, xoxua sasi onduan, gaur goizean egin alian, anari ziran kantuan, kukua berriz, zuaitzik zuaitz, kuku hemen da kukuan, kalendarillo gabe badaki, noiz etorrita, noiz juan, kukua berriz, zuaitzik zuaitz, kuku hemen da kukuan, kalendarillo gabe badaki, noiz etorrita, noiz juan. Auskalo zeinek jarriak, berso zar eta berso berriak, hori da gure eskaintza. Bersolaritzak beti euki izan ditu bi ardatz, bat-bateko bersua eta berso jarriena, eta guk berso jarrien horri heldu nahi izan diogu eskaintza hontan. Orain arteko ibilbidean zatitxo bat ekarri dizu egonea, eta hemendikan aurrea asmoa dugu ba, beste zoko batzuk miatzen hasteko, bide honi jarraitzeko. Euskaldunak, momentu importantia izan dudan guztitan, bersotan utzi izan dudu testigantza, berso jarrietan. Alde hortatik, berso jarrietan, esan liteke gure historia, euskaldunon historia, dagoela idatzita. Horren adibide da, hain justure, 1918 garren urteko gripia. Urte hartan, izugarrizko hildako pila izan duziran mundu guztian, eta Euskal Herriak ere nozituzun gripeura. Errenterin, Bordaxear baserrian, bertako kide guztiak gaixotu ziren. Hoietako bat, ama hain justure, hil egin zen. Senarrak, Jose Zapirainek, berso hauek jarri zitun. Kantak jarriko ditut hartzen badet betik, neri gertatu zaidan motibuagatik. Ez dut esango egin ez zidala faltik, bilotza kontsolatu ezin penetatik. Ilatera nitzan nere honetatik. Nere sentimentuak bihar ditut esan, suerte txarrekua mundu ontan izan. Gripe karrapatuta emaztia hiltzan, errezatutzen diot alde dana elizan, behatzi umerekin alargundu nintzan. Semerik antzarrenak ditu amala urte, ta gaztienak berriz hiru hilabete. Hoie gobernatutzen lanak badauzkate, nik emaztia illa ez dut gutxik alte, prueba egin dutenak sinistuko dute. Thank you.
Oguak ematen dit adieraztia, nola gelditu zaidan famili gaztia. Nik esan ditudanak gezurra geztia, gripe garrapatuta hiltzan emaztia. Orain gobertsu hoiek franko penaz dia. Aizen bat gizon gaztetan dre familiko, hau goguan dutela ez dira ibiliko. Ola bakartutzia ez du inor nahiko, gubilok bizitzia etzan komeniko. Bestela jango ikuak etzintuen hilko. Manifestatzen ditut daukazkidan penak, baina ez ditut esaten pasadizo denak. Eskerrak dauzkidala ayudante onak, olako ume txikiak badituzte lanak. Amari gabetan digazi biautenak. Sekula ez dut hartu horrelako penik, eta ez berizkiot hartuko dedanik. Barkazilu eskatu beragana joanik, aitzeneko partidan bi musu emanik. Gehiago ez daukagu hitz egiten lanik. Barkazilu eskatu beragana joanik, aitzeneko partidan bi musu emanik. Gehiago ez daukagu hitz egiten lanik. Mila behatzireun eta hemezortzila, esan bezala urte gogorra izan duzan. Lehenengo Gerra Mundiala bukatu ondorenean, izurri asko zabaldu zian, eta lehen aipatu dugun gripeaz gain, beste bat ere izan duzan Euskal Herrian, baztangarena edo biruelarena. Baztangadun gaixoak Hernanira ekarri nahi zituztela eta sekulako mugimendua sortu zan Hernanin. Famatuak dira orduko gertaerak. Lehen esan degun bezala, bersotan gure historia dago, eta askotan, beste lekutan kontatzen ez diran gauzak kontatzen dira bersotan. Hain justure, gertaera hontan, inon azaltzen ez den datu bat azaltzen da, hain justure, Hernaniko herriak eskaini omen zion gobernadoriari baztangadun gaixo haiek beste leku batean jartzeko. Hori historian beste inun ez dago idatzita, baina bersotan bai. Gaur ez ditugu denak kontatuko eta kantatuko. Berso batzu bakarrik kantatuko ditugu. Josepa Zubeldiak egin zituen berso hauek, eta ondorenean Tilosetan, Hernaniko Tilosetako plazan, kantatu zituen jende guztian aurrien. Egun hartan protagonistak emakumeak izan ziren. Apirilaren bilan, Hernaniko herria, lau orduan egon zan, ikaragarria, karrasita diarka, orduko larria, eskerra genduela.
kanpana ta soinuak dantzatuak dia. Tronko haundik initxi zituzten bidiak, gurdileak barrikak ta asmal guztiak. Bidera tera ginean emakume asko, tailegatu baino lehen egin dugu alto. Zibilak esan zigun etxera biltzeko, bazutela baimena odola isurtzeko. Isurtzen badezute odola gurekin, hilbeharrak zerate zuen zaldiekin. Guztiak pronto gaude gauza gogorrekin, bildu beharrak zerate bastanga dunekin. Mikela ta Asentxi pareja fuertia, haiek aurren zirala finginean jendia. Zarrak eta gaztiak, neskasta andriak, andretxita beratxak, baita ere pobria. Erraniko herrian jarri ginean grabe, egin nahi zutelako herriaren jabe. Lana egin genduen kupira undik gabe, senarrak utzirikan bazkairikan gabe. Petrolioz genduen ospitala ijurtzi, errezago hartzeko kristaldanak hausi. Apaizak eta monjak negarreta antxi, olako trantzerikan ez zuten ikusi. Eskatu nahi nioke alkate jaunari obsekio polit bat ema kumiaidi. Zortziko eder batekin zarta gaztiaidi, alegre oroitu dedin egun triste hori. Zortziko eder batekin zarta gaztiaidi, alegre oroitu dedin egun triste honi. Bueno, hau ez da Hernani konfinamentuan egon da lehenengo aldia. Lehenago ere, behin baino gehiagotan egona da, eta besteak beste karlistadan ere hala egon zan. Ba, gerra dezenti izan zalako, Hernani liberala zan eta karlista gogor eraso zioten, eta norbaitek ordungo arrastoak ikusi nahi baditu Hernaniko atzi eta kalean orain ere handaude, garai bateko proiektilaren muturra edo ikusten da, portal batean nola da on sartua, eta bertso batzuk ere geratu zian,
oso ondo azaltzen dutenak Hernanik ze bizi izango zuen garai hartan eta ze egoera izango zuten. Orain arte anonimotzat eduki ditugu bertso hauek, baina garaia ikusi, tonua eta bertsoak berak ikusita, zalantza hondirik ez dago bilintzen bersoak dirala. Hernani dago penoso. Askok dakite nolanik, luzaro egun batonik ez dara mala Hernanik. Beti tiroka Granada pian, dauka Santiago mendik, zailda libratzen argandik kaltiak dira de haundik egiten dira nakandik. Bomba bat lertzen kalian, bestia berri zaidian, beti badira bidian. Lo ez dagonak nabaritzeitu, tiro soinuak aldian, egunaz eta gabian, beti etxietan bian egon bihar da gordian. Urbietaren herria, lena zetzana berria, alperrik galdu da illa. Galbaizar baten itxuran dago, Granada zuloz josila, kontzejua zan hausila, joan zan airian guzila, Franko galdu du bizila. Hernani dago penoso, beti tiropian preso, jaso du hainbat balazo. Lehenaz gain beste bateri jabi, berriak dizkate jaso, haiek harturik eroso, gogordi jote eraso, puskatu nahi dute oso. Bombak ingranadak naste, karkak ere lehen bastante bota izan du dituzte. Baldin herria porrokatuta, hartzia badute uste, beste makina bat urte pasa biharko dituzte eta hartuko ez dute. Baldin herria purrukatuta, hartzia badute uste, beste makina bat urte pasa biharko
biharko dituzte tartuko ez dute. Bueno, lehen komentatu deu, gure historia bertxotan idatzita daula, denboran atzea joan dare bertxo asko gelditu diala, baina gaur egun ere bertxo asko jartzen dira egoera berezin bada honean. Oaingo COVID-19ak sortutako egoera hontan ere, bertxo asko idatzi da, eta hauek dira hoietako ba, beste bost. COVID-19ak egun honesan da, abiadura latza bai genera manda. Mundua gelditu du, ordena eman da, pentsatzia libre da, sinistia landa. Mundua gelditu du, ordena eman da, txinan amona batek xagu xarra janda. Txikilea dala bainan badu talentua, farmazeutiken gerrak aupulamentua. Nork bilatuko txerto onaren mentua, gutxalota bibaka gizarte tentua. Nork bilatuko txerto onaren mentua, amenaza da berriz konfinamentua. Konfiantza giruan atxortu dagigun, zenbat entzun degunta zein gutxi dakigun. Etxian geratzeko nola esan digun, zenbat egoera beltz gogorreta bigun. Etxian geratzeko nola esan digun, zeinek daki hau zer dan, ta zer datorkigun. Gaur egungo gizarte berrien mailian, YouTubeen, Facebook, Twitter eta emailian. Sarera konektatu gatzuzte salian, onartu degu modu ulertzen zailian. Sarera konektatu gatzuzte salian, txipa jarri digute ipur masailian. Baina kontuz nortanon zabaldu agua, zetekla ikutu naiz non jarri xagua. Beste kezka bat bada askoz txarragua, azkena ez etzizan lehenengo tragua. Beste kezka bat bada askoz txarragua, xagu xarro ni estan haundixeagua. Ondorengo bersoetan, Basaburuako gertaera bat kontatzen da. Basaburuan, Arrarasko
Bidegurutze hartzen balin badegu, Aizarotz herriarekin topo egiten dugu. Aizarotz, gaur egun herri berri bat, garai batean oso etxe gutxi zituna zan. Arraraste igoa tartian. Bertako gertaera kontatzen du Luzia Goñik, berak zuzen zuzenean bizi izan zulako. Luzia Goñik, hain justure, aurten utzi gaitu, martxoaren 22an. Berso hauei, doinua bilatu nahian ibili gera, eta Azkuek bere garaian Xiberuan bildutako kopla doinu bat jarri diogu. Basaburuan dago herri bat. Basaburuan dago herri bat, balean den txikiena. Han sortu nintzen eta nahi nuke gora jaso bere izena. Arrarasko eliza sanduan hartu nuen bataioa. Zazpi urtekin atera ginen handik fameli osoa. Irurra bratxek erosi zuten hain maiten nuen herria. Dirua bada agur arbolak tagur pobre den guztia. Politxeako silbestra izan zen, lehenbiziko joan zena. Gero Kristobal eta Martinak errota guzteko pena. Gure aitari saldu zioten Gartzaronen terrenua. Altzun bezela etxea egin eta jasozun burua. Badira 40 urtez geigo egin zuten etxe dena. Gerra denboran jarri zioten Judas Bentadun izena. Basaburuan dago herri bat, balean den txikiena. Han sortu nintzen eta nahi nuke gora jaso bere izena. Oraingo pandemiaz aritu gara, baina beti izan ditugu pandemiak edo egoera gogorrak gure herri hontan eta beste herrietan, ere bai noski, hoietako bat gerra izan zen, eta famili guztitan dago histori gogorren bat gerra horren atzean. Askotan isilik pasadana edo atxonamonek zerbait kontatu digutena, baina gehixiago harakatu ezkero ba etxe guztitan azaltzen dira histori oso gogorrak. Gure kasuan, ba, gu Agirre Goia gara eta Goi aldetik, gure berratxonaren anai bat bazan Oiartzuarrak zian, eta gure berratxonaren anaia bazan Oiartzundikan Naparroko Eulatera ezkondua, Martina Ruiz de Galarreta Eulaterrarekin ezkondua, eta gerra garaian ba oso historiko gorra bizi izan zuten, eta handik Hernanirako bidaia egin zuten. Eta bueno, desagertu egin zan, fusilatu egin zuten, Felix Goia, eta ondorengoek ba historia hori berreskuratzean informazio asko lortu zuten, beste asko bilatu ezin da ibili dira, eta eskatu zieten enkarguz ba histori guzti hori bilduta zegonez ea bertsotan jarriko tenuen. Ba bueno, azkenean familiko ba bersolaria nintzalako edo, eta
gauza bat bai eskatu zidaten atxonari buruz, kasu hontan, beren ilobak eskatu zidaten atxonari buruz, idatzi dugu, itzein izan dugu, no, kontuatu gea, amonari buruz ze gutxi idatzi degun, eta ze sufritu izango zitun, ordun bat pixka bat amonak ze bizi izan zuen ikusi, eta bertsotara eraman nuen, histori hori, bertso asko dira, eta erdiak edo gutxi gora bera kantatuko ditut. Hogei garren mendea astetikan berta, Iruñan sortu nintzan mundura zer gerta. Ni nauzue Martina Ruiz de Galarreta, nere familiari isota arreka. Izkutuan egin dut hainbat negarreta, gerra garairik ez da igaro barreka. Izkutuan egin dut hainbat negarreta, jakin nahi dituenak jarbeza arreta. Naiz zenbaitek bestela pentsatu lezaken, danak txuri edo beltz ez dira izaten. Ez genduen debalde jaten ta edaten, neskameari kua onenak ematen. Militar arrastoko familia baten, aitaren abizena Montaner zeukaten. Militar arrastoko familia baten, geroago dexente lagundu zidaten. Oi hartzungo seme bat nuen ez senargai, mila behatzireunda emeretzian bai. Alkar hartu genduen amets gozotan blai, San Saturnino Eliza guretzako talai. Feliz goia izan zan neuretzako galai, sei seme alaben aita bi aizpalaua nahi. Feliz goia izan zan neuretzako galai, eulaten bizi ginean justu baina alai. Hogeita amaseian altxamentu gala, Rufino alegria denen buruzala. Fasistek hartu zuten eulaten udala, gureak kartzelara txakurrak bezala. Iruñan askatzean entzun zuten ala, pres zeudela kanoiak fusil eta bala. Iruñan askatzean entzun zuten ala, zertan ola ibili pentsa genezala. Ez erretzen aldatu herrira heltzean, fasisten osagaiak bai zeuden heltzean. Fusilaz baitu zuten grinak erretzean, berata zenbait lagun babesik ezean. Tiro soinua entzun ondoren ertzean,
Felixek alde egin zien gau beltzean. Tiro soinua entzun ondoren ertzean, beldurra nagusitu zen gure etxean. Loerne egitea badakigu zer den, abuztuko gau hartaz oroitzen naizeren. Rekete kuadrilla bat errespetuz erren, gurean sartu ziren arro bezain lerden. Agintzeko bazuten indarrainak hemen, zuentzako lekurik jada ez da hemen. Agintzeko bazuten indarrainak hemen, alde Nafarroatik egun bat baino lehen. Danak gera pertsonak danak hankabiko, amorru hori nondik zuten gurekiko. Eurak zituzten armak gukitzatak ito, lautrapu hartu eta erdi belauniko. Senarra eta bilok zein eskamutiko, etxeko astua eta kumea periko. Senarra eta bilok zein eskamutiko, eulatetik joan ginean baten bat betiko. Hernanira bidean beldurreta malko, Felixen anai Jose han bizi zalako. Tolosa pasa eta Irurara salto, muga hau ez genduen gainditu ahalko. Eulate arbat baizan sugearen kalko, naizan pasako ziran eungu bezelako. Eulate arbat baizan sugearen kalko, ezagutu orduko eman zigun alto. Ezagutu izana izan zan krudela, aurrerantza pasako baiginean bestela. Eulate arra arro ipini zen bela, semezarren amauro bazera matela. Kontra hasi zan Felixatia onbezela, amasei urterekin gazte egizela. Kontra hasi zan Felixatia onbezela, orduan berarentzat izan zan kartzela. Berriro Tolosara egin behar jauzi, akuartala mentura ez epai ez hauzi. Orduak pasa ziran beldurra nagusi, noiz baita tera zuten ta fusileak luzi. Ni atarian zaizei umeta guzi, aurrian zera maten bultzaka itxusi. Ta ni atarian zaizei umeta guzi, gehiago aitarikan ez zuten ikusi. Aita ostu dioten umea jentraza, senarrik gabe segi nuen neure kasa.
Andoain jogen duen naizetzan erraza, txitibar basarrila izan zan arnasa. Antonio kazaldu ziguna nabasa, Hernani alde hortan bada tiro jasa. Antonio kazaldu ziguna nabasa, gauzak baretu arte etzatzeste pasa. Ilotzez desagertuz, kolpezta berunez, horrelaxe zijoan izua errunez. Guernan irako zai berriak entzunez, Antonio glasaitzen gintuen zentzunez. Aita alargun baten errukilegunez, egin lotolarean tokilea degunez. Aita alargun baten errukilegunez, ostatu eman zigun ama bostegunez. Giruak hartu zuen baretu tankera, berriro kargaturik burutik ankera. Andoain utzi eta Hernani partera, noizbait iritsi ginean plazako atera. Madina azaldu zan kaso esatera, bi astuak lapurtu zizkigun batera. Madina azaldu zan kaso esatera, ze alkate klase zen kontuak atera. Hogeigarren mendea astetikan berta, Iruñan sortu nintzen mundura zer gerta. Ni nauzue Martina Ruiz de Galarreta, nere familiari isota arreka. Izkutuan egin dut hainbat negarreta, gerra garairik ez da igaro barreka. Izkutuan egin dut hainbat negarreta, jakin nahi dituenak jarbezarreta. Aurten dira justu 100 urte Azkue Euskal Herrian ibilizala kantu biltzen, bere kantutegia egiteko, bere kantutegi famatua egiteko. Nafarroan izan ginenean Azkueren kantutegi hortara jo gendun, bertan zeuden bersuak bildu nahian. Eta konturatu ginean dana kantu eta bersoz beteta dagola Nafarroko orduko herrietako girua. Beraz, ronda txiki bat egingo dugu, Iruña inguruko herrietan barrena, eta gorago Zaraitzu alderaino ere bai. Hauek dira, garai hartan kantatzen ziren bersuak, orain dela 100 urte inguru. Hauxendu garnoiona peraltakoa, peraltakoa. San Antonek orde dezala, dezala, aukarri zuen mandoa, aukarri zuen mandoa.
Naturak ez du pertsona neoiz poztutzen, neoiz poztutzen. Baina matxarno jonak urik gabeak, kantari eder egiten, kantari eder egiten. Erro. Berso bida nioa zu, kantatzera berriak, agiz lastimagarriak. Zenbait alditan gustatu zaizkit, festak eta feriak, bai eta ere ostatuetan, gizon jokolariak orai pagatzen ditiat. Juan Martín de Bidaurreta, ni erroko semea, amaren seme maitea. Gizonak ez ezala desira, nik izan dudan suertea, galdurikan utzi ditut, lau aurrekin andrea, neke da erremediatzea. Iruñetik ateratzean, zangoak girgiluz beterik, eta bihotza tristerik. Herri alta erdi eta laukoa harto, ez nuen beste dirurik, etzait izan du despeditzen, ez eta nere jenderik, ez dute obligaziorik. Zaraitzu. Gure aurkonen dotea, marraskulutzen betea, agian bai, agian ez, zozuak pikuan ez errez, zozuak pikuan ez errez. Arroxaskuak usaina, iratiko urak arraina, agian ez, agian bai, gure aurkonek titia nahi, gure aurkonek titia nahi. Neskiritz. Aitak eta amak neri, kontxe juona pranko, festak eta feriak beren gisa usteko. Haiek ez obedituz nabila, ni hemen zoko zoko. Aspaldi erran zidaten, zer zen gertatuko. Mandaluze gomendio, ni pobrea naizela. Gezurra erran ez balu, askotan bertzela. Nik baditut bi etxe, bat aski ez dela. Bat daukat ospitalea, ta bertzea kartzela. Nik baditut bi etxe, bat aski ez dela. Bat daukat ospitalea, ta bertzea kartzela. Aribe.
Txakurtxiki gorritxo bat faltatu zain neri, hartaz baliatzen dana ongi bizi bedi. Kliskitin, klaskitin, arrosak rabelin, hartaz baliatzen dana ongi bizi bedi. Kliskitin, klaskitin, arrosak rabelin, hartaz baliatzen dana ongi bizi bedi. Aribeko bersuak ziren hoiek, eta hoien oihartzuna sumatuko diegu ondorengo berso hauei ere. 100 urte lehenago, Aian, Altzola auzoan, Pastor Izuela bersolariak jarri zitun berso hauek. Auzoko baserri batean txakur gorri bat faltatu zen, eta baten batek txakur hori hartu eta aseri bat balitz bezala ibili omen zuen baserriz baserri eskea egiteko. Orduan, aseri hiltzen zuenak hala egiten zuen, etxez etxe ibili eskea egiteko. Konturatuko zerate, Aribeko eta Aiako berso hauek badutela zerrikusia eta garai hartan ere euskaldunak ibiltzen zirala batera eta bestera WhatsAppik etzan garaian ere. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain neri, arras galdu zan eta ez da inon ageri. Ez diot maldizi jori botan ainori, hartaz baliatzen dana ongi bizi bedi. Manterolako errota elorditik bera, auzolegian edo zeina llegatzen gera. Lendabizi etorri da geronen etxera, gezurrezko paperak inarrautzak biltzera. Manterola errotari gizona bilada, gure txakur txiki hori arkberak hilada. Aseri jadulakuan horri bilada, zerbait bilduna jabadu arkfameli jara. Aseri jadulakuan horri bili jada, zerbait bildu nahi abadu ark fameli jara. Lehen esan badegu gure historia eta gure gauzak bertxotan bilduak daudela, bersoa jolaserako ere izan da eta hori ere bildua dago. Bilabonan gaudenez, hemen ingurura begira, oain Asteasu aldea jungo gea, hortzan Pelorrota handia. Baina Pelorrotan alabak esaten zuten, bazala bertsolari bat, tabernan zanian, Pelorrota beti ara joaten zana, neurriko bertsola jaua zulako, arekin neurtzen zan. Agustin zakarra zan, eta ahots txarra zun, atik zakarra esaten zioten, baina bertso jarrik, ba, utzi ditunak oso onak dira.
eta nunbait tabernan kantatzeko txurazun, eta Larraulgo txuringaingo errotako errotariakin etzan oso ondo konponduko zerbait izango zun, eta bertsua jarri zizkion. Txuringaingo errota lasaia, datorren aliari alegina saia, amarretatik zazpi egiten du zaia, gainera utxalitzak ez palu saia. Joakin txuringaingoak kontu txarrak dauzka, harriak eiten dio alia bipuska, ordu ta erdi gutxina staluari ozka, erdika bat jatia etzait gutxi kosta. Garizuman bezela nabilni barauan, goserik ezin kendu ez egunta ez gauan, egin ala geindare ezin pasa hauan, betiko bildurtu naiz itokoten hauan. Olako errotariak munduan nortia, gari usainduna du neuretzat gordia, por zierto janezin da autikan lerdia, berriz ere izango det kolore berdia. Horra orain bos berso zakarrak ipini, horren beste jartzia zitzaizun komeni, beste inori gabe bakarrik joakini, gustua ematen dio amaika oikini, beste inori gabe bakarrik joakini, gustu ematen dio amaika oikini. Orantxe oso famatu eginda, Miguel Unamuno ari buruzko pelikula bat egindalako. Bere garaian ere hala izan zen. Euskararen inguruan, euskaldunak beti euki izan du ditugu ikuspegi ezberdinak. Eta bere garaian ere oso bizirik egon zen eztabaida. Euskerak balio zuen edo ez ote zuen balio. Unamuno zen esaten zutenetako bat, euskerak nolabait alde batera gelditu beharra zeukala mundu modernoari aurre egiteko euskaldunentzat txikitsua zelako edo etzulako behar ainako baliabiderik. Ark hitzaldi batean esandako esaldiak bazarrak nahastu zitun. El Vascuence, enorme monumento de estudio, venerable reliquia, enterremosla santamente. Bere garaian, Otaño, Pello Mari Otaño, Ameriketan hainbat aldiz egondakoa, enteratu zen Unamunok egindako hitz hoietaz, eta Amerikan zegola
berso hauek jarri zitun. Maixuari. Esa era zarra da, inoiz jakintxuak, egin oi dituztela, txit gauza txatxuak. Zailak dira bildutzen, ondra ta proetxuak, nola ez du pentsatu, hau gure maixuak. Gutxik leitzen dutela euskeraz targatik, izkribatutzen dezu erderaz gogotik, guk ez tazuk badezun maitasunagatik, edo kalte gehiago egitiagatik. Guk nahi diogulako euskerari fidel, ipinitzen diguzu bekozkuak goibel. Asko dakizularik gaizki zaude Miguel, ezin bihurtu leike amorraik igel. Gerentzako degula naitasun urrila, ta bestien ganako guztizko tirrila. Beraz horren zitala da Euskal Herria, aintxartzat aldaukazu zere jatorrila. Bilbaotik irten da Salamankaraino, noraino joan zera de zu Miguel noraino. Gu etorriagatik beste munduraino, ustedez gertuago gaudela zu baino. Gu etorriagatik beste munduraino, ustedez gertuago daudela zu baino. Bueno, bertso hauek dia Lazkao Txikiri sehaska gaia jarrita zestuan kantatu zitunak. Nere sehaska oraindik ere gordeta daukat goguan, Neronek ere zaila esaten, nik zenbat maitatzen nuan, bere gainean ibiltzen inun, txoritxo baten moruan. Karga hundirik ez nuen eta aixa jasotzen ninuan. Ta se askari zailda esaten, merezila daukan dana, bera da nere lenda biziko neskame orde izana. Aurra nintzala une goxota, ametxe derrak emana. Bilotz bilotzez maitatzen dedan nere bigarrengo ama.
Arata honuntz astindutzen zan, otsa jotzen zuan kunkun. Hain gerutxo bat banintz bezela, gordetzen ninuen txukun. Amak ertzetik kantatzen zuan, gero zehaskak erantzun. Gaur nik dakidan euskera ere, zuk erakutsi ziazun. Amak ertzetik kantatzen zuan, gero zehaskak erantzun. Gaur nik dakitan euskera ere, zuk erakutsi ziazun. Ondorengo bersuak Durangaldekoak dira. Orain dala 250 urte ingurukoak edola. Pantxillon dalako batek jarritako bersuak dira. Badaukate halako Gipuzkoar ikutu bat, gu geuk ere azentu pixkat emango dio Gipuzko aldekoa, eta beraz izango dira Bizkaiko bersuak, Gipuzkoako azentuarekin, eta doinua iparraldekoa jarri diegu maskaradako doinu bat. Bizkaiko eskina baten. Bizkaiko iskina baten anboto partian, gizon bibizi ziran basarri batian, goizian sartzen ziran tabernako atian, ezeben alde egiten mozkortu artian. Gizon biok zirian Peru eta Anton, euren aldi guzian biziak anboton, biok izan ezkero edaria bonbon, Andriari esaten eusten nuata banaton. Peruk dirautxo Antoni atera ipipie, asumbra eta erdirekin bete jo tripie, gainera edan deiguna guardientie, neuri beti gustau jate dari fuertie. Artu azopan eta txoletien ure, etxua eta txondua nola bizigure, lebatz eta ternera lukainka mosturre, honek asegoten oktabernan guzture, lebatz eta ternera lukainka mosturre, honek asegoten oktabernan guzture. Aurten zenbait herritan ez da festaik izango, eta sonatu izan da Sanferminik ere ez dala izango. Baina garai batean bai bazian Sanferminak eta Bidarraiko Oxaldek bertso eder hauek jarri zitun Iruñako ferietan gertatutako gertaera bati buruz. Bertsoak asko dira, baina gutxi batzuk kantatuko dugu muestra moduan. Iruñeko ferietan, iragan Sanferminetan. Iruñeko ferietan, iragan Sanferminetan. Eun zaldi arriba du Andaluziatik tropan. Merkatu ederra zautan, zaudelarik bilerrotan. Bat zanpikarta xuria, hartan bota dut begia. Bat zanpikarta xuria, hartan bota dut begia. Andaluz batek egin daut biontzurreren galdia. Eskaini orduko erdia,
hartzak irea duk zaldia. Utzirik bide ederra, hartu dut oian bazterra. Utzirik bide ederra, hartu dut oian bazterra. Zaldiarekin desferra, begi batetik okerra. Maiz jotzen zautan gitarra, ez du larekin uzkerra. Iruñeko ferietan, iragan San Ferminetan. Bertsoak jarri, ikasi eta kantatu. Hauxen da auskalo zeinek jarriak, kasontan, zarrak eta berriak. Herririk herri ibili ezin da, gogo horrek ekarriak. Esan ziguten asegenitzan, zuen bertso egarriak. Internetetik lotu ditugu, zintzurrak ta belarriak. Bertso saia hauek zuentzat ziran, ustez ikaragarriak. Lausatelite kantatuak ta, auskalo zeinek jarriak. Internetetik lotu ditugu, zintzurreta belarriak. Bertso saia hauek zuentzat ziran, ustez ikaragarriak. Lausatelite kantatuak ta, auskalo zeinek jarriak.